Ikusten duzu norbait? Bai. Pues nik ez, guapos. Nik ez. A ber, orain dituko dugu erregea. Ikusten duzu norbait? Ez. Claro. Ez que hemen... Bale, ez bizi ziren? Ez erregea, hemen bizi ziren salduna. Butroi salduna. Butroi jauna. A ber, deitu. Soy luze koroa. Ez dut entzuten? Nor naiz? Buruak kaskoa. Trapala, tripili, trapala, gaz. Nor naiz?